Irlandako paisaia berde eta bakarti bezain ederretara bidaiatuko dugu gaurkoan, eta handako gure zain Sara Núñez arrasatearra. Islandiara fatia gustoko jaten. Asko guztetan jat hango paisajiak eta asko gustoko jaten hemen ditzen jako zan da Polar Lights modukuak ikustia eta beti sendatoki bat esan haua. Albot aukera baldin bauko gustoko jaten benetako gabon batzuk ezauketia. Iria, papes. Gisa zaretxa guztetan jende askokin bizitzia eta gustoko jaten noizbait bueltatzean nire Aitxonamonen herrira, Nafarrora. Horan herri txikitxo batera, lasai bizitzera, eta ontsen bertan nabi irlandesakin, gaelikuakin, guzteta jat oso zaila da, baina topatzotzat euskerakin antzekotasun batzuk, eta azkenian hortik tiratzen dut, gero belanerako bio, eta gustora nabi horrekin, asko. Alemana adibidez, etxapape guzteta, gainera ikuste dituzu eta dio soluziak eta zaila petzeta jat, momentuz dauketenakin orgeraketan naz. Hotza baina guzkixakin. Egixasan ikasi dut fresko itxen badau, eguraldixa freskoa baldin bada, askoz gauza gehiago itzaikela. Kaixo Sara, zer moduz? Apa, ondo, eta zu? Ondo gabetze mendik. Zela hasi dugu urtia? Ondo, lasai. Hasi dugu lasai, tranqui, azkenian atzarrixan bizi bazare, ez daukotu familia inguruan, eta gabonak ezberdinak, lasai zaz, eta azkenian beste urte bat da, eta aurrera. Zeure kasuan ez duzu aprobetxa badibidez arrasatera itzultzeko gabonetan? Berez gustauko jaten, baina beste alde batetik bueluak eta die oso garestixak, dau jende asko tartian, gainera bindauket urtebeteko alaba bat, orduan bidaiatzeko eta ezberdina da. Nire senarra Kataluniakoa da, orduan faten bagare Euskal Herrira, famigare Kataluniara, ebilibigare bueltaka, eta azkenian pentsa bitxoso eta oso buenoa. Naixau dut fatia udan denbora gehixaukin, edo badibidez maritxutarako fangitzen hor hartu ginen astebete, eta lasai xau ibiltzen gare, gabonak azkenia izaten dio oso kaotikoa. Irlandan bizi zara, oindala 8 urteetatik ja, zela gogoratzen dituzu hasiera horrek? Arrarua, azkenean nire etorri Irlandara 4-5 hilabetetarako. Nire asmoa zan inglesa apur bat ikastia eta Euskal Herrira bueltatzia. Etorri nintzenean nakixen inglesez, nakixen 4 hitz, 4 esaldi, eta jena hemengo azentuakin txartu. Baina, bueno, heldu nintzen familia batera oper moduan, ninguen oso gustora, umiak ziren oso txikitsuak, isa 4 urte bete eta 6 aste. Beti gustau ezen jat umiekin lan itxia eta oso gustora ninguen, hasi ditzen lusatzen. Nire oraingo bikotia hemen ezagutu nauen, eta azkenean 4 hilabete izan bezien eta 8 urte izan die. Eta gaur egun, Eskibirin, ez dakit ondo esan duten, Eskibirin izeneko herrixka baten bizi zara, ezta? Eskibirin, bai, dau Kork hegoaldian. Azkenian ikusten mozu Irlandako mapa, baditu atzamartxo batzuk puntan, eta hor atzamartxo baten. Ditu 2500 biztanle inguru, oso txikitsua. Eta gainera bizigare auzoitxo baten, tipo udala izango bazan moduan, orduan die lauetxe eta 20 behi dauko gura inguruan. Baina, bueno, politxa da bebaiz, azkenian urtietan ziar herridarrak ezauketan gaitxu, munduan adakin orgaren, komunidadian parte bihurtu gare, eta azkenian da familia handi baten bizitzia moduan. Gero, munduanak daki ez, herri txiki infernu handi esaten da. Eta sortzen bila gauza daz, baina orokorrian tranquilgaz, gustoragaz, eta bizitza da nahiko erresa. Paisaia aldetik eta zelakoa, zela irudikatuko dugu inguru hori? Berdia. Irlanda da berdia. Niri asko ustetan jate da oso politxa. Imagina zeike zelai handi batzuk, eta zelai esan bukaeran daukotu itxasua. Eta herrixak, hemengoakin alderatuta, diferentiak igual? Gehiago hausuniak edo etxe partikularrak, zaleke? Herritxuak dio oso ezberdinak da, mitiko pelikuletan ikusten dozun boruan, daukotzu kale bat, etxe bizitzen meko aldian daukotzu kafeterixak, dendak,
dana alakoa, eta gero blokia berez da unifamiliarra. Eta gero etxe bakoitza dau margotuta kolorez berdin baten. Orduan daukotzu lehenengoa da horixa, bigarrena larroxa, gero berde bat, gorri bat, orduan dau kolorez beteta, udan batez be dau bizitzaz beteta, neguan azkenian dauko ordutegixak ez da asko afektetan, azkenean dauko ordueteko ezberdintasuna, baina bai neguan egunak die oso motzak. Orduan, jende asko etxian eta egoten da, baina udan etorten bazare, konturatuko zare egunak diela askoz luziauak, eta dau bizitza asko. Karean, oso horrexea da topatzia musika, jendia dau pozik, orokorrian. Lehen behixak beha aipatu dituzu, lehen sektoriak indar handixa dako, ez da hor? Geixen, bai. Azkenean nioen bizinaz etxe baten, eta behixak ditut hemendik, bai, izango da, 20-50 metrotara batzuk. Errepidian bera dauzkotzu beste batzuk. Gero beste batzuk, baina oso normala da, soiez gidatzen goixean, eta topatzen dituzu behiak, errepide erdian, ero ondoko etxekua ies indotza behi bat, hau gotzu zure jardian, zure landaria jaten, olako gauzak, eta gero be kostan bizikarenez arrantza asko dago. Itxasontzi txikitxotan. Osa, ez doztu pauko kriston itxasontzixak, baina txikitxotan. Eta lehen esagoten moduan, nire irakaslia naz, eta nire ikaslien erdixa, dauki erogurasuak, edo aitxona monak, edo zabaizebak, da baserritxan eta lanian. Orduan, mitiko daukotzu Euskal Herrixan, eta daukotzu miak, bastakitxe, daukie futbol ekipo guztokuera, daukotzu Reala, Atleti, dalakoa, hemen daukie traktore gogokuera. Daukotzu New Holland, Massey Ferguson, eta kontuz, ez esan umiait dala traktore bat, esan biozu izena perfecto. Ez dela sarretu ingo die. Esan dozu, irakaslea zarela, zelakoa da irakaslea izatea Irlandan? Ezberdina. Naz aurrezkuntzako irakaslea. De hecho, karreria eta eskoitzan atara nauen. Eta oin nau deitzen da NINRA, da ikastola izango bazan moduan. Azkenean itxen dut dana irlandesez, eta gero lehen hezkuntzan adibidez daukie inglesa asignatura moduan. Izango zen D eredua. Baina gero aldi berian ezin ditugu gauzak erakutzi. Adibidez, han, niakortanaz praktikak eta itxen aurrezkuntzan batez be azkenengo urtean eta miak hasten dira irakurtzen, idazten, behitzen letra batzuk, matematika basikoa ba. Jarri bizagarrotar bat ere eta hori da. Olako gauzak, baina hemen ezin jo. Ez duzue usten berez aurrezkuntza da jolasteko toki bat, ez da ikasteko toki bat, naiz eta azken finean jolasten dozun enean ikasitzen dozu. Baina gaz oso kapauta boruan. Bukatzen goia, Sara, 8 urte ja, Irlandan, egonkortuta, lanian gustora, inguruan bizizaren lekuan gustora, aurrera begira, hor geratzeko asmotan? Printzipioz bai, esateana ez, azkenian gurasuak dauzkotzun bitxartian eta familia dauzkotzun bitxartian beti aukiko zu bueltatzeko toki bat. Orduan nik ate hori ez dut izten. Momentuz pozik nau, baina asko ikusi dugu ez, batian COVID-a heltzen da, edo reston krisi ekonomiko bat sartzen da, eta gauzak aldatzen die, azkenean Irlandara etortzekoen nauen saltua izen zen oso handixa, izen zen aldaketa oso handixa, eta horri esker, oin ez duzte bildurrik emuten mugiru bierbanaz. Momentuz gustora nago, eta espero dotolan jarraitzia, eta gauza honek, baina mugiru bierbanaz be ez dutara solarre eukiko. Oso ondo Sara, mila esker, zure etxeko batiak zabaltziagatik. Zuri. Ondo segi. Zaiu, eta egun gare. Berdin, gero arte. Agur, agur.